Ibarrako udalak kirolarloan dirulaguntzak modu honetan banatu ditu aurtengo urterako. Esan, aurten, 37.000 eurotara igo dela. Diru gehien jaso duen taldea, Lauburu Kirol Elkartea izan da 21.500 eurorekin. Areto futbolari jarraitzen, Sendiekintza taldea dago 3.500 eurorekin. Uzturpe ikastolak 2.900 euro, Belabieta Erritmikak 2.000 euro, Tolosa Arraunklubak 1.200 euro, Tolosako Arrantzaleak 1.000 euro, Jesus Mari Mujika Elolak 1.000 euro, Ibarra Sokatira taldeak 800 euro, eta Tolosa Igeri taldeak 650 euro jaso dituzte. 600 eurotako dirulaguntza jaso duten taldeak ondorengo hauek dira. Ibarra Racing Autocross, Ibarra Racing Automobilismo, Ibarra Racing Motociclismo eta Mas Karrera zein zuzen ere. Azkenik, igarondo urpekoentzat 500 eurotako dirulaguntza egonda eta Euskal Fundazioarentzat berriz 250 eurotakoa.